Zu zaude? Barkatu? Eta zu non zaude? Ni aulki honetan nago. Nor dago aulki horretan? Ni. Aulki honetan ni nago. Eta zu non zaude? Aulki honetan. Ni aulki honetan nago. Patxik poltsan opari bat du. Zer du? Oparia du. Ah. Nork du oparia? Patxik du oparia. Patxik? Eta non du Patxik oparia? Poltsan. Zer duzue zuek aurrean? Telebista. Zuek aurrean telebista duzue. Non duzue zuek telebista? Aurrean. Zuek telebista aurrean duzue. Nork du aurrean telebista? Zuek duzue aurrean telebista. Ei. Zorionak! Zorionak, Grasi. Eskerrik asko. Grasi. Eskerrik asko. Zer da? Irekita ikusi? Primeran. Bai polita. Ara, berdinak dira. Kaixo, zer moduz? Ongi. Eta zu? Gero arte. Aizu! Aizu! Kaixo, 2 litro ardo, 3 lata tomate eta arkumea. Konforme. Hemen? Ez. Hemen? Ederki. Kontuz, kontuz! Baduzu pospolurik? Ez, txiskeroa. Berdin da. Aizu, begira. 5 axola. Lastima. Karamelo bat mesedez. Karamelo bat. Zoritxarrez azkena.
Nongoak dira? Donibanekoak, baina Getarian bizi dira. Lapurdin? Ez, Gipuzkoan. Eta nolakoak dira? Ana Mari oso ederra da. Eta Inaut? Gizon hotza da, baina jatorra. Zintzoa? Tira. Kaixo? Gabon. Aurrera. Kaixo, zer moduz? Ongi. Kaixo. Ana Mari, Inaut, Adela, nire emaztea. Kaixo. Kaixo. Eseri, afaria prest dago. Eskerrik asko. Oso etxe dotorrea duzue. Tira. Ardorik nahi duzu, Bota pixka bat. Hasi lasai. Etxeko Andre. Zer nahi duzu? Etorri mesedez. Zer da? Legatza erreda. Berdin da. Berdin ez da. Baina? Tira. Ez du importa. Oso ona. Eskerrik asko. Etxekoa da? Bai? Barkatu. Kafea nahi duzu, Nik bai, utxa. Zuk? Nik ere bai. Patxarra? Bai. Koñaka? Pixka bat. Nik ere bai. Nor dago komunean? Komunean? Gizon hori dago. 3 kafe eta 2 koñak.
Einaut komunean dago? Ez, Einaut jauna ez dago komunean, gelan dago. Komunean Einaut dago? Ez, komunean ez dago Einaut jauna. Komunean etxeko Andrea dago. Non dago Einaut? Begira, hor dago. Ta? Lokarri hori? Eta hau da dena? Bilar berriz. Bilar... Beraz?